Pues gaurko egunean epaileak deitu gintuen ADN frogak eskatzeko edo beraiei emateko eta berriz ere aurreko aldian egin ginen bezala ukatu gara. Telefonoak ere bazituen epaileak? Bai, atxiloketa egunean konfiskatu dituzten guztien telefonoak eta klonazio batekin bazituztela txartelekin eta gaurkoan bueltatu egin dizkiete bai. ADN frogak egiteko eskaera, gaurkoa ez da lehenbizikoa izan. Egin zenuen ere aurretik, egin zuten eskaera bera, erantzun bera eman zenuten, ez? Bai, ez, komisaldegian, atxiloketa egunean, poliziek esan ziguten ADN frogak nahi zituztela, eta prest egon ginen emateko tala, eta esan ginen ezetz epaiaren aurrean berriz bukatu ginen, eta gaur arte. Gaurko zitazioa helburu berdina zekan.